Pentsa duen lokal bat erostia. Orduan ipini duen ikastolia. Eta neu hasi nintzen, eta bederatzi umekin. Neu ausarta kargu hartu nolako, baina ausarta gurasuek. Badana lau begikin begira. Jolas besterik ez du, horrez dute ikasten, jolas besterik ez dute egiten. Ni beti inspektorien bilurretan, Esan, estos niños no pueden estar con usted. Cierre absoluto de esas escuelas clandestinas. Hori lehestatzeko modu bat egin zuten. Lokalak lortu, maisuak lortu. Pasate genitun orduak materiala sortzen. Rifak, berbenak, herri guztia ere ikastolaren alde. Ikastolia lehenengo txakaban dut batian da bestian da serian. Legalizazioko kondizio bat zan, eskola berri bat jarri egin behar gendula. Eta orduan horre egin duen berri berrexeta edarra egin duen.